Guztioi, hau bizitabelarek guztioi, lehenik eta behin ongi etorriak izan zaitezte. Izena eman duzun guztiak hemen gaude, beraz, gehiago luzatu gabe, gaurko ekitaldiari hasiera emango diogu. Ezin dauka 2020 urtea arraroa eta neurri handi batean gogorra ere izan ez denik. Martxoan, gizarteko sektore guztiak geratu eta etxeratu ginenean, inoiz ezagutu ez genuen panorama baten aurrean aurkitu ginen. Eta etxealdian, egoerari aurre egiteko eta auzotar eta herritarren areagotuz, kulturak eta bereziki musikak gure bizitzan duen garrantziaz jabetu gara. Andoain euskaraldia batzordea ere martxorako jada lanean hasia zegoen, baina egoera honen aurrean dena utzi eta irailean berriz dena martxan jartzea tokatu zitzaigun. Pixkanaka normaltasun berri batera bueltatu gara. Segurtasun neurriak betez eta zuhurtziaz jokatuta, gure ohiko egoin beharretara bueltatu gara, eta horrekin batera pixkanaka kultur jarduerak ere. Ekitaldi publiko gutxi eta foroz mugatua bakarrik egin ditezkegu, baina aurtengo edizioa horrelako izan da guztiontzat. Andoaingo euskaraldiak amaiera bateko ekimen xume baina sinboliko egitea nahi izan du. Eta horretarako, zer hobeago, euskaraldiaren bigarren edizioa musika ekitaldi batekin amaitzea hori. Euskaraldiari jarri diot, aspalditandik arreta, nere euskeran ez da egoten, harri azpian gordeta. Animo handiz etorri naiz ni, hau baitzez beteta, nik hau bizirrola hartu den, euskaldun zarra naizeta. Bueno, esto me explica nada. Y un rol de técnica esto regular, ¿vale? En el rol la. ¿Eso te? Ese café chévere. Se me tiene que ir. Y ahora yo tengo más, ¿vale? Gaztelanian entzuten ditut, zaharrenduta nerabe, eskolan ikasi utxagatik, ez dira hizkuntza
Euskalduntzarrak ari oigera, beti sokari tiraka, belarri prestak behar ditugu, izateko arrakasta. Derrigorrian jantzi behar da, 15 egunez txapa, guretzat gutxi izanagatik, beraientzat asko data. Euskaraldiak batuko gaitu, hainbat senide eta lagun, ando aindarrok ondaranean, batera jarri dezagun. Gure herriko txoko denetan, euskeraz nahi dugu jardun, txapa jantzita edota gabe, jarrai dezagun euskaldun. Bueno, ni belare prestoi. Belari prest naiz eta bertso hau, egin denik aurkezteko. Belari ona izan behar da, mezua barneratzeko. Bada garaia gure konplexu, ta lotxarrenak entzeko. Gai naiz edo norentzuteko ta, edo zeni ulertzeko. Matzaiz entzuten, Aber, ostean esker. Andaluziaren semean naiz, beti danik hemengoa, eta euskeraz ikastekoren, jada banuen gogoa. Ulertu beti egin izan dut, baina jodetor dagoa, euskaltegian izen eman dut, ikas dezadan mordoa. Nere inguruko ediote, dudala nahiko meritu, naizta bidean oztopo eta zaitasun asko aurkitu. Euskeraz ondo ikasi nahi dut, ohitura eta erritu. Euskaldun herri bilakatzea, onura asko baititu. Izena eman edo ez eman, hasieran nintzen dudan, baina gerora ohartu nintzen, zenbat maitatzen zaitudan. Hala ere kosta izan zait, geratuz saiatzen mugan, ea hurrengo euskaraldian, beste txapa jazten dudan. Bueno, azkeneko, esan behar nintzen nundik ez duten. Ari gunetik. Hauz. Euskaraldian izan liteke, ekintza ontaxumea, baina eragin dezake denda, kaleta ingurunea. Konfiantza faltak egiten du, sordabilin isilunea, beraz praktikak ezin besteko, behar du barigunea. Ikaskietetan jarri nahi nuke, oraintxe bertan begia, jende mordoa euskaldun dugu, horixe dugu egia. Korrika ere antolatzen du, bihurtez den alegia, hortaz ari gune handiena, daukagu euskaltegia. Ate ontatik pasatzen denak, ikastea du helburu, ikas prozesu batek baititu, bere bihotz eta buru. Zein hizkuntzatan hizketan hasi, askorentzat bada gudu, gurean behintzat euskaraz bizi, gaitezke denok seguru.
daitekeela, norberagandik kolektibora, jarraitu da egun horrela, Euskarari tokiak zabalduz datorrena datorrela. 11:15, Euskararen eguna da abenduaren 3. Euskararen eguna da abenduaren 4. Eta Euskarak 365 egun izan ditzan ari gara. Milaka lagun, pertsonala bezain kolektiboa bezain pertsonala den ariketa egiten. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Ekinez aldatzen dira ohiturak, hizkuntzari eutsiz apurtzen ditugu inertziak. Euskara jasoz zabaltzen dizkigu ateak hizkuntzari. 11 eta 15, 26. 2 urteko epean, masiboki eta Euskal Herri osoan, 26 egunez egin dugu ariketa. Eta gehiago beharko ditugu bai, Euskararen maratoia luzea baita. Entrenamendu asko eta jarraituak behar dituen maratoia. Praktika orok behar du bere ikasketa, partida orok behar du bere beroketa. Bestelakoak ikusi ditugu. Euskararekiko lotura estua duen herri bat dagoela. Zailtasunen aurrean indarrak biderkatzeko gaitasuna duen herri gogoa dugula. Krisialdiari aurre euskaratik egingo dion milaka entitate dagoela. Herriz herri erakunde, gizarte eragile, enpresa eta euskaltzaleak eskutik helduta gauza handiak egin daitezkeela. 24 ordu, 7 egun. Zenbat gara galdetu digu euskaraldiaren abestiak aurten sarritan. Eta egoerarik zailenetan ere, milaka lagun hizkuntza ohiturei astindu bat emateko prest agertu da berriro ere. Txapa paparrean, irribarreak ikusten zaila den urtean. Milaka lagun kalean, lanean edo etxean gure inertziei aurre egin eta inguruan aldaketak eragiten. Euskararentzat, guretzat, mundu berriak zabaltzen, espazioak aritzeko gune bihurtzen. Eski